Oraingoan amodiozko olerki batez datorkigu Elizanburu. Maite zaitut da olerkiaren izenburua. Olerki horrekin dudarik ez dago maitasuna izango dela olerkiaren gaia. Zortziko txikian jarritako sei aapaldi erabiltzen ditu Elizanburuk maiteari maitasuna deklaratzeko. Ahapaldiak bat izanezik nire maite Maria leloaz bukatzen dira. Maite zaitut azken aurrekoa apaldian bakarrik esaten dio. Besterik gabe, entzun dezagun maite zaitut, aurrera errezitalaria. Zein den eder arratxean izar arte garbia, iparretik agertzen da marinelen argia, bai handizki eder dago zeruzola handia zu mila artean ederrago, nire maite Maria. Izarrak dira zeruko aingeruen begiak, gizonen begiratzeko jainkoak ezarriak, zu lehiora agertzean piztuz beren argia, sartzen dira ilunpean nire maite Maria. Ez du laket izarrak egon leku berea, primaderan ezerleak baratzeko lorea, ez ala argialbak loriatzen txoria, Nolan izu ikusteak nire maite Maria. Maria zure aldera hurbildu bezain sarri. Maite zaitut erratera ez naiteke atrebi. Bilpira bat bihotzean beldur bai naiz abia, Maite zaitut erratean nire maite Maria. Aldin badut jainkoaren maitatzeko deretsua. Nolanik ez dut izanen zure maitatzekoa zuzara nire bidean jainkoak ezarria, Ez xamur nik erraitean maite zaitut Maria. Maria nina naiz mintzatu, orain zu mintza zaitez, Zugni nina hau zu nik zu ezala maite, zu nirea, nizurea, ikatzeko bizia, liteken nire xedea, ene maite Maria.